eta gorputzaren zilboresteak. Bikate. Bikate biak ebaki beharrezkoak, bat gorputzaren bizitzeko, bestea gogoaren azkatzeko, adizu ama badakizu, zortze berean zuri gorputzez, lotzen induen zilborestea. Un pastor apacentaba su rebaño de ovejas en Murumendi. Sintió sed y empezó a recorrer la montaña en busca de una fuente. Se acercó a la boca de una cueva y allí vio a una joven elegantemente vestida que le preguntó: ¿Qué buscas, buen hombre? Busco, señorita, agua para saciar la sed. ¿Agua? ¿Querrás decir sidra? Al instante, aquella señorita le presentó una hermosa jarra llena de sidra y se la dio a beber al pastor. En cuanto éste la probó, le dijo: «Sidra excelente. ¿Con qué manzanas está hecha?» «Con las que ha dado a la negación el señor Monte de Icasteguieta», contestó la joven de la cueva, dando con esto a entender que se trataba de manzanas cuya existencia había negado su dueño. Hay un proverbio que dice: Esai emana, Esak eaman. Lo dado a la negación lo lleva. Esai eman, dar a la negación, es faltar a la verdad y a los deberes que impone la asistencia mutua. Esa. Orain gogoaren zilborestea, ama gogoaren zilborestea, lararan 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 Benoa. Gaurkuen beltza eta gorrixe izeneko irratsailun 0 alien, hemen deu, beltza, kaixo? Kaixo gorrixe. Eta, irratsailuen lehenengo ipui edo gertaera edo, ez, nola esango nuke, dala hori? Esan leikeia euskal sinismenetako ipui bat baino geixo dekela, gorrixe. Vale, geixoa da, geixo izin bedi. Hoxe, ipui honen zarerekin, esango dugu, ze adirazi nahi duke, no? Euk ipau. Hau 0 irratsaioa da, eta esan beltza eta gorrixe irratsaio honetan pixka bat landuko jauela hori. Euskal sinismenan jatorrixe, zer esan nahi deben, ipuine gotzotzien hartu ezkeo askotan ulertzeko zaie dituk. Baina alein bat inberdi hauena dek, hori ez, atzetik ze esan nahi deukeben pixket ikertzeko gorrixe. Da nabaldik horri ekingo zau. Horri ekin aurretiken, askotan euki izindeten dudie berriz de, euk aipaekena, esango jat, gertatzen zaiguna askotan zenbait ipui o gertaera mitologia ipatu den, zenbait pasarte horiekin, gertatu zaiguna dela, ez dugula ulertzen askotan, zentzuik bate, dana, gauza bat bestikin lotu gabe ongo alitz bezalako, hori ez jakintasun badakegula, ez? Kaletar o baserritar berdin da hile oseinek. Eta, hori landuko dekelak dagoela, beltza?
Bueno, Gorrixe, nik espero diat Bixon Artin launduko tei hauen edo. Eta bai, ondo esan deken bezala, hauek atzetiken esan nahi handixe zaukek. Da, kasu konkretu honetan, itzetin nahiuan ipui hori ezetza eta baietzaz. Esan izendek, barandiaran jasozia mintze bere momentuen eta euskal sinismen sarretako esate nagusixetako badek, mari bizidekela ezetzaz eta baietzaz. Itzat dieituk deetzat. Bueno, bi hitzetan esateko nolabait esan behar dekena dek hori. Euskal sinismen sarrak ez ditukela bakarriken jaixetan mesetajun eta pekatuek kendu eta holako historixe baizik eta uala, bere momentu narazua meintzet gizarte oso bat antolatzeko erie. Eta orduan kasu honetan ezetzana eta baietzana adibide politedek, ze ezetzak esan nahi zian gutxixo ematie bakuitzen komunidadiei. Adibidea jartzeko, esan daigun nina eugela mari da Gorrixe dekela hartzaixe. Bai. Orduan, pentsau ik dauzkekela 150 ardi. Bai. Eta askotxo. Bai, eta? Eta maridek nola baiteko haziendako inspektore bat. Eta marik neuk kasu honetan galetzea diri eta izen bat ardi dauzke, Gorrixe. Bai. Eta? Izen bat dauzkek. Nik 150 esan beharrin, ze beste zoz esango aldiak. Gutxillo esango handike. Petzau 100 esateiekela. Bai. Orduan hori dek ezetzien eroitzia. Ze gertatzea 50 hauekin, marik behakin emateskikela. Bai. Orduan... Haziendak ez behintzen, ez? Haziendak ez. Marik, kasu honetan. Marik esan daigun kasu honetan, pixket hazienda bezala itxezia bai. lana. Elkartasun bultzatze zian, komunidade bateko pertsona desberdinen artien, eta asko zeukean nahi, asko eskatze zizoan, da gutxi zeukean nahi, gutxio batez. Piskat, repartue igual hau eitien aldeko zentzun ezatek ez? Bai, hori dek. Adibidez, oin hain ederki irakurri egan kontakizun hontan, nola hauan, Monte Ikasteietako jauna ez da? Ustea behetz, liburu itxindiat eta hasiko berriz. Bai. Hori guan, uzengu guan segurazki jauntxon bat. Eta jauntxo honek benetan zitxiana baino zagar gutxixo, emanaiko zitxian. Orduan, marik hartzaile honik kasu honetan eskaintzeziok zagardo bat, zagar batzuk, alegixe, zagarduki, bai. Bota. Zanik etzakiten dago igual? Nola barkau? Zienik etzakiten dago, bestiek? Olako zehose? Bai, behak etzekixian, horrena hartzaixek etzekixian ezerre. Baina marik hartu zian ardurie, Monte Ikasteietako jauntxo honi zaharrak kentzeko. Alegixe, Monte Ikasteieta honek, segurazki esango zian, benetan zitxiana paino, zagar gutxixo zitxiala, gaur egun beste asko egiten bezala. Alde bula ikedan ogite dugu bezala. Ez baitu arramago, haziendak, ez? Hortako eukin berdek, ere, baina... Baina bai, izan daigun, berazku miek joera hori daukebela. Beti gehiago bai. Beti, bai. Benetan daukebena, baina gutxixo ezati, ez? Hori zegoan ezetza. Ezak emana, ez? Da orduan, marik lege hori jarrik ezaukeak, zaukean. Da lamian bitartez, zegoean olako regaudazio bat bezala. Tango zizkoa, Monte Ikastegieta honi zaharrak kendu, benetan zeuskeana baino gutxixo zeuskeala esantzialako,
zagarra hauekin zagarduen, Zagarduein, eta gero, hartxaxei eskaini. Ba, ez, bueno, esan Ipuy ez dela irakurri, Ipuy, ez? Osea, historioa, eta historio zati hori irakurri detenin, geldi naizela, baita ere, bueno, ondekin zesan nahi otezian, ez? Ba, hoxe, ez? Galdera horrekin, dauk esplike egin egin, baina Bai, gustau geldi duk. oso ondo. Ba, gero bat ere esan, ezetza eta baietza, horrekin lotute dagoela, ezetzana pixket ditzen di hau. Bai, oin bai esku. Baietzana izango zuan hori, arrokeixe. Ba, kasu hontan, ik esango baianei, benetan neuki, arrokeixea digen, 150 dauzkegela, Oidek. 50 roxeke kendungo genizkian. Zer, 50 hilak ondo induzuten, gauza zan horrek. Ez, alegixe, ik 150 eukiko gaituan, 100 dauzkegela esan, Bai, diferentzi hori geixo handigen bota degena, bai. hoxeke kendu. Arrokeixe ez digelako marik bat emaite, arropuzkeixe. Bai, izango gordi, izango duke, nik euki 100 eta 150 esan, ez? Hori dek, bai. Baina hor, zein 50 kentzitut, hori nire galde die. Zein 150? Bai. 100 hortatik 50, alegeie, ez? O igual ez zain horrek. Bai. Galdera hona ego hori. Etxaiat, hori kertu merko jau. Ez, bai, entendu diat, alegeie, gehiago esatiek, hori, arrokei... Bai. Osea, azken indek, daukeena, beha esatie, mutxo era, ez? Daukeena Bai, esatie eta hori izetie dek. eta dana, ez? Hori Osea, dek. eta ez gehiago daukeenan aparentzien ibiltzia, eta ez da de gutxillo daukela esan, ez du lago nahi bestik rekaudatzi bezala, ez? Hori dek horrixe. Euskat, Hau dana ikertzeko ziok. bai, Ze askotan, gehienetan behintzet, Euskal sinismenan gora berie, izetek, holako fitxa teknikoa eta marik hau itezu, sajaunek hau, prakagorrixek beste hau, baino askotan ez gaitu konturatzen naiz da liburu batzuk oso interesantiek horri buruz badauden atatakuek, atzetiken zertzeuk, ez? Esan nahi ondi batzuk, eta lehen pixketa atxadioen bezala, gizarte egitura baten norabidie bezala. Ematen zebenak, ez? Bai, gutxoera, bai, hoxe ez? Osea, gizarte hori hola montauta, ez? Bai, ez etxata bai etzanak adibidez, pentsatzea emateik, zea batzuk gongo zituela, ez? Jasoketa batzuk, rekaudazio batzuk, ez? Bakutxe zeukianan arabera, elkartasun gisa edo, horremeste ardi, horremeste zagar emango zitxala komunidadea. Eta orduan, benetan zeuzkeana baino gutxixo esatezu nahi, kendungo zizkoa nosek, eta arropuzkeixa digen, goitigen zabeiana ere, horire kaltetute zurtako zuen, baietzan inguruen, eta horire kendungo zizkoa, ez? Odozek, ze gehiago, beste nubaia salto gehiago, bitarrin kantun bat jarri ez, o? Gena, ia izamen teknikoa. Tekniko ertera gitizkia, eta... hoxe, hainbat izeneko, hori, neska bat zuen zaila izeneko kantua.
Mariren esanak. Marik lege batzuk ematen ditu gizakiek bete hitzaten, eta honakoxeak dira. Ez izan arroputza, ez izan gezurrik, ez egin lapurretarik. Ez galdu begirunea inori, ez jan inori emandago hitza. Ez ukatu elkar laguntza. Bestalde, Mariren kobazulora gerturatutakoan, honako irizpide hauek izan behar dira kontuan. Beti ikas hitz egin. Behin ere ez eman bizkarrik. Behin ere ez jesarri bere kobazuloan. Einber, ez zagiat, einber politiek esango jau, ez? Interesgarriek. Bai, alaxe ditu, bai, gorrixe. Adibidez, bizkerra ematin dade, osea, ontxe arte de danok esatea, osea hori ez, elkarri bizkerra ez emati adibidez, osea, han Mariri ez emati zingoan, baina, ez? Eta ez iseri kobazulun, horrek eukiko izo, osea? Bai, eukiko bueno, bai. nahi baldin badak hileran dago, eta, ze gauza bago izan ze izitean, o ze esan nahi hon horrekin. Hemen etzaiat askarregi mamixen esotea juen zartu. Igual aurretixo Mari buruzko kontakizunez aparte, bueno, igual esan bergo jau bat jere, euskal sinismen sarretako jainkue esatean itxi joan. Jainkue estek. Nola bai esateko indar sortzaile badek, ez, Mari? Orduan, euskal sinismen sarra mitologia dana Mari inguruen zabeiek. Mari dek nola baiteko indar sortzaile bat, eta indar sortzaile hau lur planeta Marin bitarte zadieraztekena, eta beste planetetan beste izenen bat, bueno, hartzen baldi mai bintzet deukiko ziana, gurien Mari otzen izintziko euskeraz eta euskal sinismen sarretan, Europako, aurreindu Europar kulturan Gaia otzen ezitzekoan, bait ere. Bai, ala esan dugu, bai. Gaia usteat, izugarri diskutez bana, grekotik datorren hitz badala, ez? Bueno, igual ez. Bueno, igual ez, vale. Horrek eukilik euskerazko zazeo. Igual bai. Gaia zesan nahi dik euskeraz. Gaia? Etzagia ba, zerren gaia izela? Ze gai buruz itzen behar diau, ze gairi buruz itzen behar diau. Gaur adibidez. Itzen behar diau gaie bea, gaie? Gaie. Bai. Oza, sinismena bea, Bueno, itze bea, gaie, gaia. Gaxe, bai. Gaxe edo. Zeatik egin ez, igual euskeratik etortzie bai ere. Hor zeok, oin izan dekela, nahi etorrezete burura, erderaz esan oidek, ez da justu kontu hau, baina la idea, esan oidek, adibidez, anarkiatik eta esatek, ez, igual? Olako la idea baira hortan, ez, sinismen, bueno, bai, gaieatik, behatik, ez? Igual, gaia esatek. Izan letxekek, ideie bea edo materia bea, gaia materia de bait ere. Eta horre, bueno, guk lanketa batzuk endizki hau bai ere, hor elkarte bat osautezak hau, eta jarretzi hauen lan hildu edek, barandiaren emandakue, eta beste zenbait ikerlarik bai ere lantzei egena, zenbaitek esango jau, ez danak, ze ontxe bertan Euskal Telebistan eman izen diek dokumental bat, Baskonia izena daukena, eta izugarri gustatu mentzeken da, Bai, ez horren beste. Eta nolabait, bueno, gu eta bestean lantzen ibili gaiugen lan hildo haue, bertan bera botatzetxik. Adibidez esatei dokumental honetan, hanboto estekela hitz euskaldune, hanbotoko da mien kontakizune erdiaruku edekela, eta bueno, beste batzuk, pentsatzeo, ez tekela, hola, gure Mari, eukiko ikela jatorrixe hori, kobazulotan, ze sasoi baten,
nolabait bizitzan zea izango zuan, indar sortzailea, bizitza berrixen adierazle bezala. Tamen garrantzitsu da gaitxatzie bai ere,